Nik Nafarroan esango nuke lortu egin dela neurri handi batean euskal kurrikuluma txertatzea testugintzaren bidez. Ikastolen elkarteak sortu duen proiektuaren bidez, porque ez da bakarrik, testuak ez dira bakarrik, gehiago da. Eta momentu horretan euskal kurrikuluma egin zenean, bai talde bat, irakasle talde bat antolatu zuen ikastolen elkarteak, eta jarri zituen lanean, hain zuzen ere proiektua sortzeko. Nik uste dut bertako materiala da, euskaraz sortu dana eta kontutan hartzen dituena, hain zuzen ere, nik uste dut alderdi importante batzuk. Euskal kurrikulumak azpimarratu zituen hainbat gai garrantzitsu. Iparraldeari dagokionez, nik uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea euskal kurrikuluma nonbait aplikatzen baldin bada sehaskan aplikatzen dela eta imertsio sisteman aplikatzen dela, eta ondorioz bigarren hezkuntzako ikasleen ehuneko 10 baino gutxiago dela. Beraz, 10etatik batek bakarrik euskaraz eta euskaratik ikasten duela, beraz hori garrantzitsua da, eta gero nola euskal kurrikuluma aplikatzen da, nik uste dut parte handi batean irakasle eta hezitzaile, guraso eta ikasleen konpromezua eta inplikazioari esker. Horrek suposatzen baitu Frantziako Hezkunde Nazionalaren kurrikulum edo programaren baitan beste material sorkuntza bat eta beste lan eskakizun eta hein bat, eta uste dut erakasleek lan handia egiten dutela material sorkuntzan Frantziako programa edo kurrikuluma bertokiratzeko eta adibide edo aktibitate guziak edo albezain bat behintzat tokian tokiko adibideetatik abiatzeko. Erronka handiak, zalantzik ez dago. Gaurko saioan erronka asko planteatu dira. Handia ditugu Nafarroan, zalantzik ez dago. Egoera soziolinguistikoagatik ere bai. Eta inkluso, hor egon daitezkelako ere administrazioan aldekoak ez dienak. Baina aldekoak ez izateak ez da txarra. Iruditzen zait hor badago Popperrek, filosofoak esaten du, prest egon behar dugula administrazioa gaizki egiteko. Orduan, horren aurrian prest baldin bagaude, ziurazki da, eta hemen Baionan gaudela agian, erabiliz itsasontziaren metafora, haizerik gabe ez da mugitzen belaontzia. Haizeak egon behar du, noiz eta kontra egon, eta orduan mugituko geha. Orduan, erronka handiak bai administrazio, bai hori, egoera soziolinguistikoa bera, baino aukera handiak, iruditzen zait hain zuzen ere edukitzia gaur entzun ditugun horiek denak, gurea egiteko talde bat, gurea sortzekoa, ilusio handiarekin eta diseinatzeko nahi dugun eran, ikusi ditugun, 20 urte hauetan, ikusi ditugun akatsak alboratuz, eta ikusten ditugu egunero, eta sortzen diren lege berriei, ikusten zaizkien ere alderdi negatibo horiek alboratuz eta garrantzitsuen ardatzetan oinarrituz, iruditzen zait, aukera ezin hobea dela. Bai, nik uste dut gutitua izaiteak eta kontra izaiteak indarra eta grina ere maiten duela. Eta hori gabe, pixka bat galtzen dela konpromezurako eta inplikaziorako borondate hori, beraz, erronketan uste dut gaur egungo jendartean bai konpromezua eta inplikazioa erronka nagusia dugula, argi dudalako euskal kurrikulum bat aplikatzea, uste dut sortzea baino gehiago aplikatu behar dugula, eta jadanik euskal kurrikuluma sortua dela hein handi batean eta segitu behar dela sortzen, baina iparraldean behintzat errekonozimendu eza horrek behartzen gaitu aplikapen hori borondate eta inplikazio eta konpromezu handiz egitea. Beraz, erronka nagusitzat emango nuke ondoko urteetarako, gaur egun jendartean ez baita biziki modan konpromezuarena, eta uste dut hori izango dela.
Eta aukerak, erran duzuna, nik aukera hainitz ikusten dizkiot, bai gaur egun dugun esparru mugatzaile hortan askatasun hainitz ditugulako, eta maleruski askatasun guzi horiek ez ditugula behar bada behar bezain beste baliatzen alternatibak egiteko, baina beste aukerak ere ikusten ditut sortzearena, alternatiba sortzearena, beste esparru hainitzetan egin den bezala frogatu delako gaur egungo jendartean egokitzeko eta gure euskaldun balio eta baloreak aintzinerat emaiteko alternatiba beharrezkoa dela.